Saskako abokatuaren argumentazioa ona izan dela, gero auzipegiak dira, baina ez da antzi behar aurretaz ari garela. Orduan guk espero dugu, nahiz eta gauza juridikoetaz hitz egin izan gaur, hau da lokairua bukatzen zela berez 2013an eta ofizialki ez duela berritu Herrikoetxeak, beraz egoten algarela hor 9 urte gehiago. Guretzat azken finan da luzatzen dela, uzten digula hor denbora gehiago egoten. Baina, arazotu konpontzen dela, hori ikastola bat behar dugula zigurun, eta ez bada orain, gero beharko dugula aterabide bat atxeman. Gero, mi harritua gelitu naiz, zenta Herrikoetxetik erranetu abokatuak gauza batzuk ez duela girenak. Ulertarazi nahi izan du, kolpetit enfantz hori ez bada sortu, zela sehasak edo ikastolak ez zituelako elementuak eman, ez geneelako errantzen bat aur izanen ziren, eta horregaitik beraz ez dutela sortu kolpetit enfantz delako hori. Gero hitz egin du ere bai 2012ko zirkular batetaz prefetarena, denek badakigu songi, gaur egun hori ez dela balio. Beraz, egerran uste dut abokatuak ongi defendatu dituela ikastolak, aurrak eta baut esperantza hori epaileak gure alde eginen duela, edo gutxienez kontsideratuko duela anjeferre edo auzitegi honetan ezin dela horrelako erabakirik hartu. Saskaren izenean hemen izaitea auzian, pixkat ahi-ahia da, guretako. Ahi-ahia zertarako, ez baitugu olako oiturarik, lehenik. Guk beti nahi izan duguna da auzapezarekin eta Herrikoetxearekin hitz egin. Eta eiek dute, martxotik unat, eta nunbait diskusio guziak eiek etxe dituzte. Beraz, ala hor gira, hemen epaituko da, nunbait judiak epaituko duena da kontratu tekniko baten, paperezko kontratu batean oinarritzen da bere judiamendian emaiteko, baina nik pixka bat dolu dutana da auzapezak berak, gipuluk berak urratu duela gure artean genuen kontratu morala. Eta hori onartezina da, eta nik pentsatzen dut bakarrik ditugun 12 aurrer, eta horien burasoek, sekulako mereximendua badute, ziren batzu, sekulako mereximendua badute segitzea borroka horretan, nola, seguruk behar du ikastola bat, eta behin betikoatz errandezala auzapezak ez bali maduna ikastolarik errandezala argiki, ez dezala erran ikastolaren alde dela eta gero kontrarioa egin.